Apirilean gaude, pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga egiteko garaia. Eta egiterakoan badago laukitxo edo kutsatila bat helburu soziala markatzeko. Nafarroako erakunde ezberdinek jendea hori egitera animatzeko kanpaina bat jarri dute martxan eta zuk zer markatzen duzu lelopean. Eta hemen daukagu Gara González xehetasun guztiak emateko. Arratsaldeon, Gara. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo, bueno, hemen gaude. Bai, helburu on baterako, ez? Bai. Konta iguzu zertan datza kanpaina? Hori, badara maguia urte batzuk hau egiten, eta gauza da hori, aurten zehazki zentratu nahi izan dugu ezer markatzen ez duten pertsona horietan, azkenean iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela parte hartzea, eta aitortzaileei ez zaie ezer kostatzen, azkenean da hori, laukitxo bat markatzea errenta egiten dugunean, eta ez du dirura suposatzen inorentzat. Orduan, hori da gure ideia, zer markatzen ez duten pertsona horiek animatzea eta ezagutzea zer lortu dezaketen, ez? Gesto honekin edo. Eta zer lortzen da? Hori, azkenean gauza da, sortzen duten 0,7-aren, oza, 0,7-a, edo kasu honetan, fin sozialetara bideratzen da. Badaude proiektu pila, kofinantzatzen direla diru honekin, ez? Izan daiteke, badaude arlo ezberdinak. Eta zergadunentzat ez du suposatzen orduan dirua galtzea? Ez du ezer suposatzen, ez galtzea, ez irabaztea. Azkenean ez du desgrabatzen, ez du ezer suposatzen inorentzat. Baina, hori, biltzen den guzti hori aplikatzen da gero proiektu ezberdinetan. Behartasuen egoeran dauden pertsonentzat egiten diren proiektuetan, edo langabezian dauden kolektiboei bideratzen zaie dirua, Eta lortzen den diruarekin ere proiektu berriak sortzen dira, ez? Hoixe, adibidez, pasaden urtean, gutxi gorabehera 280 proiektu kofinantzatu ziren, batzuk berriak, beste batzuk hori mantentzeko edo, gehien bada hori proiektu bat azkenean materiala erosteko edo, ez da proiektua berez egiteko, baina bai laguntza handia izaten da, ez? Hori, materiala hobetzeko edo publizitatea, batzutan badira kanpainak hori, finantzatzen direna diru honekin, ez? Eta nork diseinatzen ditu proiektu horiek? Entitate ezberdinak. Azkenean, badago webgunean agertzen da, urtero azaltzen dute, pasaden urteko kanpainan bildutakoa ze entitate edo ze lekuetara bideratu da, eta hori badaude pila bat, badira entitate ezberdin asko. Eta adibidez, kanpaina honen atzean nor dago? Kanpaina hau zehazki, 5 entitate edo sare inpultsatzen dugu, alde batetik Nafarroako Gobernuz kanpo erakundeen koordinakundea, baita Reas Nafarroa, ekonomia solidarioaren inguruko planteamenduak egite dituztenak, pobrezia eta gizarte bazterkeriaren kontrako sarea, beste aldetik Fermin, eta Gurutze Gorria. Horiek dira, kanpaina honen alde gauden erakundeak, baina gero proiektuak, edozein erakunde, Nafarroko edozein erakunde eramaten ditu aurrera. Eta dagoen arazoa da, jende askok ez duela ezagutzen, eta azkenean gelditzen dela hor utxik. Hoize, badauzkagu datuak pasaden urtean adibidez, 16,6ak ez zuela ezerrez markatzen. Askotan da hori ez jakintasuna, ez dakigu zertarako erabiltzen den, edo batzuk ez dakite ez existitzen dela aukera hau, ez? Badaude lau aukera, alde batetik marka dezakegu Elizaren alde dirua eramatea, beste batetik gizarte helburuetara destinatzea, badago beste aukera hori, biak markatzea, hor arazoak dauzkagu Nafarroako sistemarekin, eta badago utxik usteko aukera. Baina, garrantzitsua iruditzen zaigu zeo zer markatzea, ez? Eta, gu kasuenetan fin sozialetara markatzea ekartzen digun onurak azaldu nahi izan ditugu. Ez baldin badugu markatzen, diru hori nora doa?
Pues, zerrez markatzen ez duten pertsonen diru 0,7 hori presupuesto generaletara Bai. doa. Beraz, gobernua egiten duen gauzetara. Pues, izan daiteke zehazki zertarako, baina azkenean hor sartzen da guztia. Orduan, zehazki ez doa proiektuetara eta ez doa ez elizara. Osea, badoa edo zer gauzetarako. Gainera, Nafarroaren kasuan sistema fiskal berezia daukagu. Bai, eta sistema hori, gure partetik adibidez, horrein kontra gaude, zeren gauza da, estatuan 0,7 eta bi aukerak markatzen badituzu, Eliza eta behar sozialei destinatzea, 0,7 Elizara doa eta 0,7 behar sozialei. Nafarroan ordez, bi aukera markatzean, 0,35 badoa Elizara eta 0,35 fin sozialei. Beraz, zeozer galtzen ari gara. Estatuan beste sistema hori badaukate eta onuragarriagoa da, hori bi gauzak markatu nahi duten nehi. Orduan gu eskatzen duguna, edo gobernuari eskatzen dioguna, hori ekiparatzea, edo gutxienez zeozer errebisatzea hor. Izan ere, kanpaina 3 ildo ezberdinetan banandu duzu, ez? Bai, edo 3 eskaera, hobe esan da, badauzkagu, ez? Alde batetik hori animatu, ezerrez markatzen duten guzti hoiei zeozer markatzera, nahi dutena, baina, gu gizarte helburuetara destinatzea nahiko genuke. Beste alde batetik, hori, estatuko sisteman ekiparatzea edo berdintzea edo gutxienez errebisatzea Nafarroako sistema, zeren azkenean dirua galtzen ari gara. Eta azkenekoa, zerga honekin biltzen den dirua ez ordezkatzea beste gobernua beste partida batzuk. Adibidez, gobernua finantzatu behar duen proiektuak, hezkuntzarako zenbait proiektu edo, ez hartzea dirua 0,7 honetik, ez? Beharrezkoa baldin bada proiektu hori finantzatzea haien presupuestoekin, ez? Eta 0,7 hau beste gauzetarako erabiltzea, ekstra bat bezala, ez? Proiektuetan parte hartzeko. Hala ere, lehenengo eskaeran adibidez, ez baldin badugu markatu, gero hori aldatzeko aukera badago. Bai, hori, adibidez, jagen baldin badute deklarazioa eta ez da ezer markatu edo zein lekutan alda daiteke. Badaude 3 forma tradizional. Alde batetik telefonoz, gobernuko telefonara deitzen, beste aldetik webgunean, Nafarroako Hazienda webgunean, badago euskaraz eta erderaz. Orain hori aurten aldatute sistema eta webgunearen bidez errezago egiten da, errezagoa da, eta beste batetik bulegoetan. Ogasun bulegoetan, zita eskatu behar da aurretik, baina hori, edozein momentutan joan daiteke. Esan dugu ez jakintasun handia dagoela, pasaren urtean zenbat pertsona markatu zuten? Badaukagu datuak, 220.000 pertsona gutxi gora bera markatu zuten behar sozialetako gizarte helburuak sustatzeko laukitxoa. Gutxi gora bera hori 7.586.000 euro dira, gutxi gora bera. Diru hori dela bideratzen dena gero Nafarroako aurrekontuei edo hori dela lortu egin zena proiektuetarako? Hori lortu zen proiektuetarako. Proiektu ezberdinak, hori esan ditugu, 280 proiektu gutxi gora bera finantzatzeko. Eta markatu ez zutenak, izan ziren baita nahiko pertsona. Hori 16,6 uste dut izan ditu dela lehen, 16 gutxi gora bera ez du ezer markatzen, hori pasaden urtean. Eta zenolako bilakaera izan du azkenengo urteetan pertsona kopurua igo egin da, jeitsi markatu duenen artean? Daukagun datuetatik hori gizarte helburuak markatzen duten pertsonen igoera nabarmendu da, baina igoera nahiko txikia. Baita nabarmentzen da ezer ez markatzen dutenen igoera. Hori baita horregatik aurten bideratu nahi dugu zehazki kanpaina hau pertsona horiei, ez? Zeren azkenean ikusten dugu urteetan zehar hori igotzen dela,
normalean, hori dira gazteak ez dute lehenengo aldia dela, eta ez dakitela, edo, ez jakintasuna gehien bat. Bai, kanpaina hau ez delako berria, baina ikusten da beharrezkoa dela oraindik. Bai, hoxe, badaramagu urteak egiten kanpaina hau, baina hori, igotzen da, gizarte helburua markatzen duten pertsonen kopurua, baina baita igotzen da ezer ez markatzen ez dutenak. Orduan horregatik beharrezkoa da urtero hemen egotea eta hori ez, insistitzea zer markatzea. Eta 3 eskaera horiek betetzeko edo lortzeko, zer egiten duzue? Hori, urte guztietan egiten dugu rueda prentsa bat, eta medio ezberdinetan jakinarazten dugu behar hau, eta gure eskaerak, eta gero sare sozialetan, aurten gutxienez, inpultso handia ematen diegu, Instagramen, Twitterren, webgunetan, azkenean hori jakinarazteko, ez? Eta hori iruditzen zaigu garrantzitsuena. Gero bakoitza erabakitzea, baina gutxienez jakitea hau dauzkadan onurak, ez? Gizarteari eta instituzioetara ailegatzea, ez? Hoixe, bai. Nun izan dezakegu orduan informazio gehiago? Hori, Nafarroko ogasun webgunean dago informazioa. Gero hori, esan ditugun 5 entitateen webgunetan edo sare sozialetan dago informazio pila bat, eta hori, beti badaude enlazeak, eta edozein lekutan iaia gutxi gora bera ikusi dezakegu. Mila esker gara etortzeagatik. Zuei eta hori animatu. Bai, eskerrik asko. Bale. Horrengoz arte, bai.